Zorionak neskak martxoak 8 da. Zorionak, benetan, zorionak. Zer deko ospatuteko ba, Zer ospatuko dugu martxoak 8an? Soldata arrakala, beloa eroateko gure ometokia saltzeko edo prostituituak iziteko dekogun askatasuna, lanaldi bikoitza, edo behar bada bortxatuak iziten garelako txikitatik eta sistematikoki gure etxeetan, kaleetan, behartokietan. Igual aldo gospatu munduan pobreenak garela, emakumen 94% langileak garela, las pareas de la tierra, zaten da hori. Zergatik ez gaituzue zorion duten, gure plastikoko titi edo musturrengatik, edo beste dieta amaigabe bat egin behar izan dugulako. Hobeto zorion du, oiuka edo negar baten etxeko pareten hartzean entzuten gaitu zuenean. Edo aurpegia ostika inflaute, auzotik okindegian edo portaleko igoigailuan ikusten gaitu zuenean. Emakumeak zorion du, medikoak errezetatuta, gizarte patriarkal honetan bizirauteko opiazeoak, drogaz beteriko pirulak erabili behar dauri ezelako egunero, lo egin aliziteko tristez egoteko, azken finean, gure mina eta morrua lokartzeko. Hainbeste gauze dekoguz ospatuteko emakumeok. Urten gaitezen martxoak 8an kalera morez jantzite edo mozorrotute. Abestu, dantza egin dezagun. Ez ahaztu performance eta batukadak. Batu gaitezen kuadrillan baskari egiteko edo poteoan ibilteko. Ospa dezagun martxoak 8a. Inork ez dezala esan, urrunegi joan garela gure feministak iziteko maniagaz. Demasak garela, txoratuta gaudela. Ez ditzagun borreroa eta patroia molestatu. Ez gaitezen dezerosoak izan sistemarentzat. Denotakigu pobrezia, violentzia, tortura, ez jakintasuna, esklabutza, misoginia, lesbofobia, dantzaz eta kantuz borrokatzen direla. Iraultza eta greba gizonen gauze baita, ez da? Martxoak 8 emakume langilearen egunean ez zorienik emon. Egin bat gure borrokarekin. Ez izan borreroa edo patroia.